Eta gero, trenator izan nien, Lemoara joen, handik jota bienien ziren moduko bat, ero ez dakit, kanterako ero, kanterara juten gitzen, Monte de San Antolin, hainbeste izan ajudarizek eta, bai. Ara, kantera barrure juten ginen, jota bien, zirenie sekule ezagien bombardeo. Eta gure amak esaten, amena holan pasetan, bagoez, Bilbora. Eta Bilbon zer egin zenuen? Bilbon ongitzen zen Hernanin, Kalle Hernanin, eta jota bienien zirenie, egun guztien, errekan onduen, adau delarria, holan dau Kalle Hernani, dau Zubie. Da, holan dau igora bat, a la primera calle que sale a la estación de Santander. Naja inguruen, ezta? Naja inguruen? La Naja inguruen? Ez dakit la Naja. Ezinu da hori bai. Kale bat horan Zandile. Da, igoten zan, handik a la calle de la estación de Santander, al Gasgorie. A calle 2 de Mayo nonduen ero. Bai. Da, haren azpizen egon zan errefugizue. Ati, ipinitxe, amengo moduen sakuek eta tronkuek eta zireni jota bienien, barrure. Barriro jota benien alarma, aro normalida horten. Da, zizan jenti esaten ja, badatu zelaz, José Antonio izona, cinturón de hierro gure da biela topeu, baina topeu da bela, da onan zalatu zela, justo, orduntzik. Ea, botaten kainoiek, ipiten kainoiek botaten hartxandatik. Ala norten ginen. Nora joan zinen? Joan gintzen Zorrozara eta autobusek urteta bien, eta Santanderera